Jaun-Andreak egunon guziei. Hasteko, erran behar dizuet atsegin dutela hemen kausitzea egun zuen artean. Duela 54 urte Baionan egin zen biltzara gogoan, eta gainerat iruditzen zait, baina irudipena enganakor izan daiteke. Iruditzen beraz, mende erdi batez gaztetu naizela. Hori hola izanez gauza edera laiteke nola ez. Eta eskual zaindiari esker gaztetzea, hori oraino ederago. Baditake ere funtsean Pablo Picasso zenak arrazoina zuen idazten zuelarik urte asko behar da gaztetzeko. Bon, mainan so, ene hitzaldia ez da margolari famatu hortaz, ez eta gazte edo sahar izaiteaz. Mainan baduela 50 bat urte, eskual idazle bezala ezagutu dutan giroaz. Urteak din eta urteak joan, aldaketa handi-handiak izanak dira eskual giltzaren alor guzietan, eta beraz prentsa idatzian ere. Horretarazi nahi dut lehenik, eskuadazko prentsa idatziak ez zuela denbora heietan, hedadura handi-handirik, ez iparaldean, ez eta hegoaldean. Azpimarratu zalede, bat ere espantuka adigabe, herria hortzela, hein bat piskor. Eta genka hartan berpiztu zela zeduko argia, geroztik zedutik jautsia dena, mainan beti argi dagoena. Hori 1900 eta 1903, eta hori izan zen guretzat ere, Pierre Lafitek azpimarratzen zuen, erreferentzia munta handikoa. Isilik egona zen, eta 1908 sorturik beraz, Espainiako gerlatik landa urte askoz. Ezin bestean mistan dena. Gero hemen maginituen aldizkari batzu, gazte janik aipatu izan dena. Iruditzen zautete horreniz guti aski bazela beste aldizkari bat, hilabetekari bat, emazteena, egintza katolikoak, etxea. Etxea. Eta hori narbaitz kalondiak eta akulatzen zuen gehienik. Baina badakit, bazela aldizkari hori ere. Beraz, Baionako biltzar hartan, duela 54 urte, gertatu nintzen eni ere, Pierre Lafitek gomitaturik, Pierre Charitonek ere zerbait eranik. Hanintzan beraz, entzule xume egia erran, isila eta geldia ene xokoan. Gazte-gaztean nintzen, eta herria astekarian atxikitzen nuen pilota den saila. Azparnen, bizikia txikiak behitzauden, eta orai ere hala daude, luzeko joko midesgarri hori. Orduko hotz Pierre Lafit, kitzikan adizeitan Pierre Chariton ere baitzina, pilota den sail hori behar nuela atxiki, baina ez nuen ez beste gai batzu ere lotu nahi. Hori gertatu zen ondoko urtean. Hau ez nuke behar baina eta gaitzeko pena ere ukan nuen delako Baionako biltzar hortan. Gaitzeko pena ukan nuen bai, ahantzia da, ahantzia ez aipatzen dut, baina ahantzia bezala. Bilkura baliosak izan ziren, kenka atez hausapesa ere, Charlesek errandu, Henri Grenet Hansen ere biatarana, Jean biatarana, senatur izana, eta bere moldean eskualtzale zena, ez zuen hanzten eskualerroak bazituela, biatarana familia, zarauzetik etorria zen, ieslari bezala, hirugarren karlistararen urteetan. Beraz, eta zendako ukan nuen pena, zen eta aipatzen da bilkura egin zela, eta handaitzeko norabideak finkatu zidela, eta hau eta hua. Baina ez dakit hemen badirenetz, eta han izan zirenak, nun izan, bilkurak bukatu zidelarik Baionatipian, gizartako gomita ukanik, hainitz eta hainitz, joan ziren arrangoitzerat.
arrai goitzeko jaun markesak gomitaturik. Eta nola ni berriketaren nintzen egunkari batentzat, ezin joan. Eta ondotik jakin nuen, markesari esker, zer nahi gauza on, ukantzutela jateko eta edateko. Eta ni ezan, alta ordukotz, gormanta nintzen. Bon, jingiten berriz gure gai nagusidat. Idazleen artean eskuada batua, gero eta gehiago aipuzen, txilardegi eta holako batzu, sustatzaile jaanik erana izan den bezala. Pierre Schlafitek zion, eskuadaz idazten ginuen guziok, idazkeda berdina ukaitea, hori izanen zela behin hasteko eta bat, ez hortan gelditu behar, behin hasteko eta bat, urratx bat munta handikoa. Eskualtzaindiak finkatu, edo finkatzen adizituen neurri batzu, denentzat onargarri zauztran. Gero adiburuz, bide egokia, hortan zela bat ede zalantzadik gabe. Gure artean, gero eta gehiago aipatzen ginuen eskuada batu baten beharra, eskualdun guztien arteko lokarri, azkar eta premiatsu izan zadien, hori nihaudek idatzi omen nuen, aipatzean, Baskekler egunkarian, delako Baionako biltzak saila. Eta herrian ere, aditzari ez ginen bedehala lotu, aditzaren batuari, eskola batuan, baina ortografia bederen berdintzeari. Behar da egan, ordu arte iparaldean, denek, pentsatzen dut denek, erabiltzen ginuen CH hura. Eta sartu behartzen, isa, X egiten zena, hemen gindi. Hori etzen egin, egunetik biharamunerat. Bestena zede herriaren zuzendaria, etzeten bat ede bortxatzaile heietarik Pierre Schlafik. Denakaren eganetik umila joan behar balide bezala. Hartzen bali maritu zue, 1900 eta hiutan eta laueko herria astekariaren ale batzu. Ikus dezakezue, bitxik hausi ditake orai, baina ikus dezakezue, ale bedean artikulu bat, CH delakoarekin, eta jaren ondoan beste bat, isarekin, artikulu bat izenpetua xaharra, isarekin, xahar hori Pierre Schlafite bedazen, etzen hain xaharra orduan, hiutan oita idurte zituen. Bon. Eta beste artikulu bat, ondoko hieldean, norbeitek, CH aintzina sartzen, erriteko niktakitan nungo bilkura batean, xeden hausia zela, xede hori, hitz hori, CH-ekin idatzia. Artetik erriteko, Pierre Schlafitek bazakian argi norat adizen, baina sekulan espresaka edo bortxaka. Historiotipi bat kondatzen ahal dut hori gogoban. Kondatzen ahalgedi gabe orai. Baina gaitzako bekatua egin nuen, herrian pilotaden saila atxikitzen nueladik genkeatez. Azparneko pestetan, usaia zen, zori gaitzez orai usaia hori baztertua dute. Baina astezkenetan, gaitzako pilota partidak izaiten ziren, goizean luzekoa eta aratsaldean eskuska. Eta ahatsaldeko partidadentzat ekarrarazten ziren, mugaz bestaldeko pilotari hoberenetarik. Eta niga izososua orduan, ez eskualdungoari aski ohartua, idatzi nuen, espainol pilotariak hortzi dela. Eta bai, eta gero, Pierre Schlafitek etxautan easiarik egin, eta sartu zuen hori etzuen deusik kanbiatu, baina gero, kompreniarazi ere, gure artean, eskualdunen artean, eta eskual herria dena bat ikusiz, etzela espainol hori, hitz hori erabili behar, Galiastegi dentzat, Galiastegi Eibarreko seme, norbeitek eran adaut oraino bizi dela. Ehun urte beteak ditu iragan otsailean. Eta azparnen izan zelarik azken
urteak zituen, mail goreneko hain hortan eta hartzen zela pilotan. Hala, 55. Eta, jara beraz, ze nolako gidoa zen. Baina, markatu bainan denako hola mintzo ziren, oraino ere badira, hola mintzo, baina atseginekin ikusten dut, gaztetan biziki guti. Eta hori baikor zait biziki. Baina denbora hartan, eta horreiniz eskualtzale miltzara biluzela, heletan, heletan Txipri, eskualtzale miltzara biluzuan, heletan. Eta Sud-Ouest egunkariak artikulu bat egin, Frangopolita, eranez, une réunion internationale de basquisans s'est tenue à Helet. Eta bai. Mainan Sud-Ouestek egia zuen, baziren frantsesak eta baziren espainolak. Bakit bazirela espainolak, telesforo montzon hantzen. Eta Manu de la Sota ere uste dut. Bedaz, bi espainol medeen baziren. Hoda mintzo zen jendea, hoda igutiago, baina gido hori ginuen. Eta beharrik, bazterrak, eta aldaketak, eta handiak izan dira. Eskuada batuaz ari gira, eta gogoan dugu beraz Baionako bilkura hori, atera zabalduz egin zena, atera zabalduz eskuada batuari. Baina keinka bertsuan izan zen beste iraultza bat. Iparaldean, abertzale gogoa, arrunt motxiel ginuena ordu arte, piztu zen eta azkartzen hasi. Mila bederatzion eta iutan oian, itxasun, Pasko bieramunez, ofizialki sortu zen enbata. Jakesa bebe regimunaran eta beste batzu sustatzaile, erne eta kementsu zuede hantzinen. Bai. Eta ez irudika, bazterrak harrotu zituen enbatak. Traba hainitzedek hausitu, baziren enbatak ideak lubra bainoa palago ezartzen zituzten batzu. Itxuzki apaltzen zituztenak. Azparnen, nola egiten zen, enbata zikin horiek, eta bai, enbata zikin horiek. Baina hoja nola mintzo zen jendea, baina bizkitartean emeki, beste gido bat sortu zen, jendea hobeki oartuz, eskual herri bat bazela, muga baten bi aldetan balin bazen ere. Abertzale ez ziren jende asko ere, hasi ziren beste molde batean, mintzatzen. Eta bai, Espainia eta Frantzia erreiteko partez, iparalde eta hegoalde. Iruditzen zauku behar bada, aintzinamendu tipia izan zela hori. Eta nik ez dut uste. Gero egia da, enbatak luzaz eta luzaz, usta xuhurra ukantzuen haustez guneetan eta hola. Baina ez irudika, bazterrak nola jotu zituen, hori guziz aipagarria da, munta handiko gauza izan baita. Baina berriz dingiten, Baionako bilkurak eta Arantzazukoek ukan zituzten ondorio heietarat. Herri astekarian ere beraz, CH utzi zen eta isa sartu. Pierre Lafitek bere berriketariak hortarat pusatzen zituen, baina jandutan bezala, ez bat ere manatari bortitz agertuz, ez dena larderia, baina azpimarratuz denen honetan hori zela idazkera berdindu baten moldea guziz egokia. Denak laster jarri ginen beraz molde hori. Batzudan entzun dut, ni haudek egan ere hain segur, bai berriketari bat baginuela arrunt kontra, isaren kontra. Eta hori zen Pierres duhur azparneko berriketaria. Baina geroztik, ene ikus moldea aldatu dut eta una zendako. Berriketari gehienak ez ziren baitezpada hain bedo isaren alde. Zendako behartzen, usaia saharra kanbiatu. Baina uskur baziren ere, edo uskur haide, ez zuten hori ahapekabezik ereiten. Ez baitzuten Pierres Lafitte zuzendariaren kontra agertu nahi. Zioten ere Pierres Lafitek hori galdatzen bali mazuen arrazoinak ere bazuzkeela. Denak ez baginen ere ohartuak
arrazoin horieri. Biarrez duhurzenak, bazuen hausartzia gehiago. Biziki atxikia zen Biarrez Lafitte zuzendariari, baina ez beldur edo lotxa, edo zoin gaietaz bere ikusmoldearen tampez agertzeko nor nahi den aintzinean. Azparnen egiten den bezala, ez zuen gibileko aterik edo bortarik. Gogoan zuena, egiten zuen, eta burutan zuena, ez zuen zango puntan. Hola bildu zuen fama, isaren kontrakoa zela, isaren kontra mintzo baitzen artetan, bedeen, eta iruditzen zaikun bakarra zela, kasu hortan, baina etzen hori arras hola. Gainetan biziki poliki mintzo zen, gu idazleak isa, etzuen isa egiten, iksa, behar balin bada sartu, denbora posi batekin bedeen jarriko gira, hastean galduak izanikan ere, baina irakurleak gu baino galduago izaiten ahaldira, eta behar bada irakurle, barkatu horietarik handana bat galduko dugu. Dena den, isa sartu zen herrian, eta nik dakitelarik behin, ez ginuen irakurlerik bat ere galdu. Erran dut laster jarri ginela isaren sartzeari, eta aixe jarri zeden etzen nekeziarik bat ere, hartaren hartzea zen dena. Harta hartu behar, ez ahantzi behar, zehatxe da, alde bat baztertua ginuela, isa ezagri behar. Aldaketa hori etzen gisa hortako lehena, zer nahi gisaz. Ze izkia baztertua ginuen jaanik, ez daki noiz. Ni idazten hasien baino lehen, eta ka sartua. Hartu lehengo eskalduna astekaria, hartu aspaldiko liburuak, zer nahi ze ikusten da. Etxeak idazten zen, E-T-C-H-E-A-C. Oda jarrunt harri-garri, biziki bitxi, iruditzen bazauku ere. Beste hauzi bat ukan ginuen, ez dut luzeke ipatuko, zeden janik eta gesanek xarmanke ipatua du, ase izkia dena. Eta bai, hauzi minbera eta zaila izan zen, eskualtzale askoren artean. Egia erran, ase hori nasaiki sartzen ginuen iparaldean gure idazkietan. Aize sobera. Eta gu hauk soberakinik ohartu gabe oro bat, usaia hola hartua. P eta K konsonanten ondotik ardura atxe bat ezartzen ginuen. Akerra, okerra, ikus, kartsua, pesa, apoa, ekarri, kuia, biperra, eperra, boketa, eta holako franga. Holako frango denak atxe alfer batekin. Te bat zuen ondotik ere, berdin, hala nola beti idazten ginuen, te bat ezarriz, atxe bat ezarriz, barkatu, te den ondotik, etorri edema. Hots egia da, asez itoak ginen. Uda juntan, baserri askotan, uliz itoak izan diden bezala. Irakurtzen baduzue, Leon Apesak, plazaratu evangelioa, eskuadaz agertua, 1946an, ohartuko zidezte, zehatxe eta atxe horietarik, badela hor gertadaka. Apez batek menedika ahala, erranen zuen azparnen kokatu bazen mikustar batek. Apeza ere atxe horrekin. Horieko lahatik behin norbeitek hause errantzaitan. Atxe horietarik, handana baten kentzeratarik inelarik. Zuek azparneko aldean, atxe hori behar zinukete alene, atxiki hiz bat zuen zatxe hurik. Ezen idazten duzue hori gauzata, bainan ahozkatzen ere duzue. Ez duzue egiten apesa, bainan ap-hesa. Bon, atxe hori entzuna da ziz garbiki. Horak penbera egin zaitan ap-haindu hitzadekin. Egiten ginuela ap-haindu. Hori hola eganez gauzak emendatu zari zen, ez baikida behin ere hola mintzatu, ez arrasola. Bainan dugun aitor bazela alede holako zerbait. Bestalde hainitz idazten ginuen hura ere atxe hori adieraziz. Denen buru atxe hainitz kendu ginuen hainitz horrena ere ba.
Eta gestu gutiz azkenean. Baina ez ahantz, alede, usaia hori sartua zela atxainitzen ezartzeko usaia, eta duela mende erdino bat uraino, Pierre Lafitte zenak berak ere, urteon idazten zuela oraino, atxe bat ezagiz urte hitzadi, urte on, bai. Beste uharpen bat haatik gai bedagogoan, erran dut laster eta isre plantatu ginela zehatxusteari, araberan hainbat zailago izan zen atxe beraz izkiarekin. Segur, atxe horren kentzea P eta K konsonanteen ondotik hori erretxekin aukan. Atxe begiratzea hitzen lehen izkia zelarik, harria, hautsa, ezurra eta holako, hori ere egoki zitzaukun. Hautuaren egitea nekeago aldiz, atxe hori hitz baten barnean zelarik, eta bereziki bi bokalen artean. Hautua orduan, aixe nekeago. Adibidez, erho, erhi, uge, ahur, eta holako hitz batzutan. Gainerat, Pierre Lafittek usten gintuen gure gustudat, idazterat hitz horiek. Aitortzen dautzuet, barkatu otoi, oraino ere nik lanak ditu dela, uge edo erhi hitzak, atxe hori gabe idazten. Behar fidatu behar nuke, denboran norbaitek eman zaiten aholkuari, ez balimadakizu nola idetz erho, idatzazu zentzu gabe, berdin da, eta uge ez balimadakizu nola idatzazu zilar, ugea eta zilarra berdintsuak dira. Oroha galta, holako ateraldi xelebre batzuk, ez gituzte biziki argitzen. Aipatu ditudan aldaketa horiek, ez dira hastapen bat baizik izan. Geroztik izan da beste frango, baina daukat lehen urratxoriek guziz baliosak izan zidela. Berenaz baliosak ez da dudarik, baina ere lagundu baigituzte eta ez guti, ondotik jiten ahal ziren aldaketa guzien aixeago hartzen eta on hartzen. Aldaketa horiek jinditen abiadura handiko treinen histu bedean, edo txuku, txaka, denboda hartuz eta araposki, batzu presatuak beraz, eta besteak ez. Idazkira berdin duz urratxandie egin dela, hori izan da eta dago idekidura handi bat. Eskuadaren egoera eta eskuadaren geroa, ez ditugu geroztik berdin ikusten. Beste begi batzu bagintu bezala, eta hori biziki baikor zait gaurko egunean. Ikusteko da hiztegia ere nola aldatu den, nola aberastu. Prentsan segur, hedabide mota guzietan, bai eta egun guzietako. Hor laburtuko dut, zeden hor egan behar nuena, charmanti egan adu jaanik eta gesanek. Zerna hitz baditugu hartuak, eta hola, kidol, ariketa, aurkezpen, artezketa, eta zuk aipatu dituzun guziak. Eta beste funts bat badugu, hildo beretik hitz berrien asmatzeko. Nolako bidea egin den, bereziki beraz, azken 50 urte horietan, hori ez da baitez bada konduko gaia, baina hitz berrien asmatzeaz, nahi nuzke egin alede bizpailu oharpen. Nola egiten zen lehen iparaldean, eta nola egiten den orai, hitz berrien asmatzeko. Lehen duela 50 urte eta gehiago, bi molde baziren, edo frantses hitz bat hartzen ginuen, zen bezala, uste dut budai, ingles hitz batzu hola sartzen didela frantsesean. Ingleskeria horiek ez badida ere denen gustukoak. Edo bestenaz, bigarren moldea, frantses hitzari eskual itxuraino bat emeiten zitzaion. Adibidez, kirol hitza ez ginuelarik ezagutzen eta ez beraz erabiltzen, orai hor dugu, ederki baliagarri, baina hitz hori ez ginueno, nola egiten ginuen. Spor frantses hitzetik ari ginen, batzuk zioten sporra, nolazpeit, frantsesez bezala, gizon horrek sporra egiten du. Ez ginen hatik atrebitzen, ez biziki seudik sporra idazterat.
Beste batzuri iruditzen olazpeit, aixe eskualdunago zitakeela, nahitez espora eganez. Adibidez hau ere, azparnen bazen hitz bat, noiz nahi erabiltzen zena. Bereziki zapeta lantegiak bazidelarik. Hitz hori zen, kintxena. Kintxena. Nor da hori hemen izen hortaz, hitz hortaz. Kintxena. Hori zen frantzesez, kenzen. Bai, kenzen. Eta hori zen, zapeta lantegiak baziden denbora hartan azparnen, baziden dotzena bat. Eta zapeta lantegi horietan langileak pagatuak ziren hilabete ondarean. Baina hilabe erditsutan ukaiten zuten irabaziaren parteño bat. Frantzesez, la compte de quinzaine, baina netzen la compte de quinzaine erreiten zen, quinzaine. Eta hortadik, asmatu zuten, ez zuten eran quinzena azparnen, baina kintxena. Hada, bigarren moldea zen, beraz, hitz berrien egiteko. Orai, hitza galdua da, galdua, ipatu dut bakarrik egiteko hitzak nola asmatzen ahaltziden, hitz hori galdua, beste frango ere galdu dira, ez baitugu heien beharrik. Monartetik egiteko da, hau, baina gutik dakite orai, baserriko etxetan zer ginuen samatsa. Nor da horreit, samatsaz. Abai. Baserriko etxena intzinean edo saetxean edatzen zena. Ardura idatzea, batzutan otzea, eudiarekin urez asetzen zena. Abedeak eta jende handik idabanez, tinkatua izaiten zena, eta gero ongarritako balietzen. Denetan kendu aspaldian, gauza zikina zela, jendearen osasunaren zatede kaltegor. Nik azparnen, zela jauzoaldean, haugean ezagutu ditut bi etxe oraino, samatsa bazutenak. Eta nola ez den beraz gehiago samatxik, hitza beda ere kasi galdua da, ez arras nik egun, eta biltzen baitut. Eta bainan hori, hitza hori galdu balin bada, eskualtzaindiak ez dugu benik, eskuala batuak ere ez. Aldiz eta joaintzina, eskualtzaindiak preseski, lan baliosa, biziki baliosa derama hitz berriak behar didelarik sartu, ahal bezen egokiak. Azken hitz bat egan behar eta hause izanen da. Eskuala batuak edo eta gehiago sartuko da. Sartu behar ere baitu. Baina hori geiten eskualkiak ere gure ondarearen lore batzu didela. Ainiztasun soberakin haute, ainiztasun aberazgarria ere ditake ene gustuko segutik. Eta norbaitek eta egin solasean ariz eta frangotan aipatu dugu gai hori. Denen budu, bakit neorestenekin ados izanen, baina zonbat euskalki dida. Jende bezen bat, eskuadarun bezen bat. Bai, bakotxak badu bedea. Ni ene seme alabekin, eskuadaz mintzoniz, nun ezten ba beste norbait kanpotiak, baina eskuadaz mintzoniz aldeat. Sigurniz badidela hiz batzu, heiek erabiltzen dituztenak eta nik ez, eta alderantziz, nik ba eta heiek ez. Sigurniz. Erlijionearen zat, katu hartetik erriteko, gauza beda erriten dut. Hala, zonbat erlijioner dira, bospose jandit, fede gabe parastat, eta 6 miliar erlijioner badituzu. Ez da etxempu baten emaiteko baizik. Hartuko ditut, eta bi erizagizon. Hala, hartuko dut, baino, parrazak, frantzesez egiten den bezala, hartuko dut, baionako apespikua, uai horrena. Eta hartuko dut, ude peleko erreto da. Egan ezakek asik? Alduden da, bi herriak atxikitzen. Lahatan oita hamar urtetan, bi herri atxikitzen oraino. Eta berriketan txeuriko, arras piskor. Bai. Bosa horzen. Seurniz, elgarrekin ezagri behar, beraz bigiriskin horiek, zen pentsatzen dut, baina apespikua ere kristaua dela,
Bon, beraz, biak ezagri behar elgarrekin, ez dutela biek fede bera. Hartaz edo juntaz badutela zerbait diferentzia. Eta eskuadaren ere, gauza bera egiten ahal dugu. Bon, badut astokeria parastate danik, eranik ez. Bon, hortan ode utziko behar dugu, baina eta nik hemen odei mintzo duten eskara, ez da eskara batua, zoin eskalkira, ni hauden ustez enea eta ez bestene hodena. Hale denek ulertzen dukezuena. Historio tiki bat, oraino, joanen egunean gertatua, baserri batean nintzen, hango norbitek galdera hau egin daut. Joanen astean ikusi zinun, Roche? Nik iardetxe, ez nun ikusi Roche. Bai, ikusi zinun, eta ez nun ikusi, hola mintzatu gira, nire jarri, hango eskuadari. Holakoetan agertzen da, goraxago aipatu dutan hainistasun hori. Baina hainistasun horrek berak salhatzen du badugula hageman eta badugula txolotuki hageman asko eta askorentzat eskualdun guztion arteko hagemanak aintzina emendatzeko eskuada batuaren beharra. Denek bat egin dezagun beraz, ikusmolde desberdin guzien gainetik ere, hori da hori helburu guziz premiatsua, eskuada bizi dadien eta azkar bizi dadien, hori baita eskualdun egiten gaituen ontasun paregabea. Mil esker eta geizki eranak makratu.